Lanbide ekimenak programak enpresa berrikuntza sustatzen jarraitzen du Asinoa programaren bidez. 3 hilabetez aholkularitza espezializatua jaso nahi duten eskualdeko enpresek eskabideak aurkezteko epea ireki du Lanbide ekimenak programak. Gernika aldeko eskualdeko enpresek baldin eta 10 langile edo gehiago badituzte, Asinova programaren aholkularitza espezializatua jaso ahal izango dute. 3 hilabetez fabrikazioaren, logistikaren, merkaturatzearen, administrazioaren eta finantzen ataletan. Produktuen eta negozio prozesuen berrikuntza dakarten mikroproiektuetarako. Lanbide ekimenak zentroak ekimen honen bitarteko eragileak SPRI Innovaskek sustatutako ekimen honetan izena emateko epea ireki du. Jon Lejarraga Lanbideko ekimenak zentroko presidenteak zehaztu du Asinova doako aholkularitza espezializatuko zerbitzu bat dela eta enpresen lehiakortasuna hobetzea helburu dutela berrikuntza ez teknologikoa bultzatuz industria produktuari edo industria prozesuari lotutako zerbitzuen enpresetan soluzioak identifikatuz eta ezarriz. Innovaskek, SPRI taldeak eta Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak bultzatzen dute ekimen hori. Haren eskaintza erabat doakoa dela jakinarazi dute eta 50 orduko aholkularitza espezializatua eskaintzen duela. Halaber, eskatzaileen eskura jartzen du Asinova agente baten laguntza prozesu osoan eta izapidetzeak administrazio karga minimo bat dakar, emaitzak 3 hilabeteko epean lortuz. Horrez gain, emaitzak 3 hilabeteko epean lortuko direla jakinarazi dute. Enpresek beren beharren arabera 8 mota hauetako 2 mikroproiektu egin ahal izango dituzte. Ekonomiko finantziarioa, produkzioa, logistikan, barneko administrazio prozesuak, pertsonak, bezeroak, merkatu berriak eta produktua. Aholkularitza hori jaso nahi duten ETE-ek Lanbide ekimenak zentroaren bidez eskura dezakete 9462555 telefonara deituta. Edo korreo elektroniko honetan ere, akortazar@lanbide_ekimenak.eus.